bebero, ba, bueno, launa, laun mina, beti... Beti protagonista que ukitzen du, protagonista ez da, aventura zalea, ausarta, ba, ligatzen duna, eta beti dauka aldamenean, ba, launa. Baina, ez altzuan hori gure geltokia? Lagun, gutxixo ligatzen duna, eta gutxixo biajatzen duna, baina lagun, lagun mina eta beti protagonista ere oinak lurrean jartzen dizkiona, o saiatzen dana jartzen oinak lurrean, ez? Harlem ere ezin guetzen osatzi gutek.